Grabatzen ari garen unean gaueko 12:31 minutu diren honetan, Realak eta PSG anoetan jokatu duten Txapeldunen Ligako final zortzirenetako itzuliko norgehiagokaren analisia egingo dugu, gogoratuko dugu Paris Saint-Germainek joaneko norgehiagokan 2 eta huts irabazi zuela Parisen, gaurkoan anoetan Reala mirariaren bila joan da, baina ez da posible izan eta bat eta bi galdu dute txuri urdinek. Gogoratuko dugu Reala bere aldetik Sevillaren aurka galtzetik iritsi dela gaurko norgehiagoka honetara, hain zuzen ere Sánchez Pizjuanen, eta Paris Saint-Germainek usna berdin duzuela Monakoren aurka, beraz biek ala biek ezin izan zuten garaipena lortu euren aurreko norgehiagokan, baina gaurkoa oso bestelako norgehiagoka zen, eta hori nabaritu da. Hasieratik ikusi da Paris Saint-Germain zenolako taldea den, zenolako talde sendoa, zenolako jokalari biziak dituen, kalitate handikoak, talde koralean ere asko hobetu duen talde izan da, eta lehenik eta behin amaikakoak errepasatuko ditugu. Imanol Alguazilek aspaldiko partez bere galako amaikakoa edo deitzen zaion hori ateratzeko aukera izan du, Remiro izan delako atepean, Amari Traore eskuine galetik, Javi Galan ezkerre galetik, Lenormand eta Zubelia atzealdearen erdialdean, Zubimendi Euskarri lanetan, Brais Mendez eta Mikel Merino aurreratuago zela jerrian, Kubo jokatu du eskuinaldetik, Bekerrek ezkerraldetik, hor Beker eta Barrenetxearen artean zalantza zegoen, azkenerako Surinamdarraren aldeko apustua egin du Imanolek, Barrenetxea behar bada titular edo hasieratik jokatzeko ez zegoela tarteko, eta Mikel Oyarzabal izan da aurrealdean. Paris Saint-Germain berriz Donnarumarekin atera da atepean, Nuno Mendes izan da ezkerren galetik, Arraf eskuine galetik, Beraldo eta Lucas atzealdearen erdialdean, Bitina Euskarri lanetan, Zaire Emery eta Fabian pixka bat aurreratuago, Mbappek jokatu du ezkerraldetik, Barkolak eskuinaldetik eta Dembele ez da aurrelaria izan, bederatzi faltsu moduan jardunda jokalari frantziarra, eta egia esan hasieratik Paris Saint-Germainek oso kontrolpean izan du norgehiagoka. Realak egia da partida hasieran pare bat erdiraketa edo egin dituela, baina orokorrean baloiaren jabetza Paris Saint-Germainena zen. Realak behar bada, nik uste presioan pauso bat gehiago eman beharra zeukala, ez? Bestela oso zaila izango zen, bagenekien Paris Saint-Germain batez ere emaitza defenditzera etorriko zela eta erasoan eta asko ez zutela proposatuko. Horrelaxe izan da, baina partida oso kontrolpean izan dute frantziarrek, baloia ia une oro eurena zen, oso ongi mugitu dute gainera, eta Realari exigitu egin diote, ez? Behar baino gehiago behar bada aurrera egitea, eta Realak hori ez du inondik inora ongi neurtu, eta 15. minutuan Kylian Mbappek baloi bat hartu du, area zapaldu, Igor Zubeldi aurrean zuen, baina egin duen errekortearen ostean sekulako gola egin du. Kylian Mbappe denok dakigu, beste esfera bateko jokalaria da, begi guztia gainera bere gain jarrita zeuden norgehiagoka honetan, eta 15. minutuan Mbappek ia kanporak eta erabakita utziko zuen gola egin du. Lehen gol horrek Reala ukituta utzi du, erabategia da partida hasieran ere mehatxu handirikan eta gola egiteko ez dutela egin txuri urdinek, baina behintzat pare bat erdirak eta ipini dituzte, kornerren bat edo beste izan dute, baina hortikan aurrera da PSG-ren bakarrizketa are handiagoa izan da, Bitinak batez ere baloia atzekaldetik bere euskarri postu horretan kalitate handiarekin atera du, Arraf ere oso erasokorri ikusi dugu, Fabianek sekulako norgehiagoka egin du, oso parte hartzaile ibili da, Zaire Emeryren inguruan zer esan, 17 urte besterik ez ditu jokalari honek, eta begira da zenolako mailan dabilen, beraz, Paris Saint-Germainek egia esan sekulako norgehiagoka egin du, nabari da. Baita ere Luis Enrique bezalako entrenatzaile bat dutela, eta Reala ongi ezagutzen duena, magina bat aldiz jokatu gaitu Realaren aurka Luis Enriquek, eta gaurkoan beste behin ere irabazi egin dio. Lehen zatia gutxera bateko emaitzarekin amaitu da, baina
emaitza nahiko engainagarria izan da jokoan Paris Saint-Germain gainetik pasa baitzaio esan dugun bezala hasieran Reala ez da behar bada atera behartzen intentsitatean atera eta gero horrek ordainagiria pasa dio ez dute behar bada alako norgehiagoketan egin behar den presio altu hori hasieratik egin Paris Saint-Germain oso eroso atera da honekin ere noski Paris Saint-Germaini bere meritua eman egin behar zaio baina orokorrean ez dut uste Reala ongi aritu denik. Bigarren zatia asterako Luis Enriquek lehen aldaketa egin du, Barkola kendu du eta Kangin sartu, Barkolak gaurkoan esango dugu berriz ere hanka aldatuarekin, bere oinarekin, eskuin aldetik, jokatu du bere oinoneko aldetik, eta gaurkoan behar bada ez du aurrekoan bezain besteko arriskua sortu, ez da asko agertu eta horregatik Kangin lirekin pixka bat barrurantzako zera hori ez Luis Enriquek horixe bilatuko zuen Kangin li gainera, gogoratuko dugu Valentzian erdialdean jokatzen zuen jokalaria dela, baina orain Luis Enriquerekin Paris Saint-Germainen egalean ari da, eta Barkolak joanekoan gola egin zuen, orain itzulikoan ez du golik egin. Horixe bigarren zatiko lehen aldaketa eta lehengo lepotik joan da burua bigarren zati honetan, Realaia da oso ukituta lehen gol horren ostean Paris Saint-Germainen bakarrizketak jarraitzen zuen eta 56. minutuan, pixka bat Realak naiz eta akituta zegoen eta aurrerantza egiteko autua egin du, atzealdea oso aurreratuta zuen eta horrek noski Paris Saint-Germainen baloi luzeak arrisku ikeragarria izatea ekartzen dute. Izan ere hor aurrean Kylian Mbappé bezalako jokalari bat baitaukate paristarrek eta baloi luze baten ostean, Kangin Lee Kylian Mbappéri jarri dion baloi baten ostean, honek sekulako lasterkaldia egin du eta maisuki beste behin ere beste behin ere frantziarra, bera izan da norgehiagokako izarra, alaxe eskatzen zitzaion azken urte hauetan Paris Saint-Germainen, eta gaurkoan ere berretsi du hautagaiak izan daitezkeela txapeldunen liga irabazteko. Horrekin jada, itxi egin da, kanporaketa, logikoa den moduan. Eta Realak aldaketa bikoitza egin du, Brais Mendez eta Xeraldo Becker kendu ditu eta Turrientes eta Barrenetxea sartu. Sisteman ez du ezertxo ere aldatu Imanolek, Turrientesek Braisen postu horretan jokatu du, behar bada atzerago eta laguntza gehiago emanaz, eta Barrenetxeak Beckerren postua hartu du literalki, beraz horre aldaketan nirik ez, Braisen norgehiagoka nahiko diskretua izan dela esango nuke, ez da finaritu Galiziarra, aukerak izan dituenean area ertzean eta ez ditu erabakionak hartu aurkoan, eta azken norgehiagoketan Reala orokorrean bezala nahiko hotzari da jokalari Galiziarra, eta gaur atxedena eman dio Imanolek, horrek esan nahi du Ziur Askierranaban titular moduan aterako dela, Turrientes atera du, saiatu da, jada oso testu inguru zaila zen, bai Turrientes eta bai Barrenetxearentzat, Barrenetxea bera ere saiatu da, arrisku apur bat sortzen, eta esan daiteke, bigarren gol horretatik aurrera edo Reala pixkanaka esnatzen edo joan dela, ez jada presio gabe, jada egia da gol ugari jasotzeko beldur hori beti dagoela hor, baina Paris Saint-Germainek ere bigarren gol horren ostean emaitza gordetzea zuen helburu nagusi, eta hori ere lortu dute, eta hor Turrientes eta Barrenetxeak ez dute zer handitarako aukerarik eduki. Gero, Mukiele atera du Luis Enriquek Nuno Mendesen ordez, Nuno Mendesek gogoratuko dugu lehen zatian txartel horia ikusi duela, eta horregatik Mukiele atera du. Entrenatzaile
Asturiarrak, eta bueno, sistema berdinarekin jarraitu du, esan daiteken Nuno Mendesen Norgehiagoka gaurkoan behar bada ez dela beste egunetakoa izan, baina beti ere ezkerregal horretatik oso autoritate handiarekin ateratzen du baloia, kalitate handiko jokalaria da, joko koral horretan ere oso ongi parte hartu du Paris Saint-Germainen lerroetan, eta bai, Norgehiagoka ona egin du. Eta gerora, Patxeko eta Andres Silva atera dira, Oiartzabal eta Zubeldiaren ordez, Zubeldiak ez daramatza partida onak, baina gaur esango nuke partida ona jokatu duela Azkoitiarrak. Kylian Mbappe bezalako jokalari bat geratzea ez da erraza, egia da 2 gol egin dituela, baina orokorrean neurria esan dezagun komatxo artean ez diola gaizki hartu, baina noski horrelako kalitateko jokalari bat horrelako unean badago oso zaila da, eta gero Patxeko atera da, ja da Realak defentsan exigentzia handiko lanik ez zuen unean, eta Andres Silva, saiatu da pare bat jaurtiketarekin, baina ez du lortu. 77. minutuan Fabian kendu du eta Ugarte atera. Fabianen partida lehen aipatu dugu bideo hasieran, eta oso aipagarria da, barkatu. Oso aipagarria benetan Fabianen Norgehiagoka, bai atzealdean, bai baloiaren irteeran, batez ere berak eta Bitinak sekulako lana egin dute, Zaire, Emery eta Mbapperen lana gehixeago izan da behar bada presioa altu egitea, eta Fabianek hor zelai erdian gelditzen ziren utxune horiek eta erki bete ditu gaurkoan, eta oso partida ona jokatu du. Gero Ugarte atera da, Ugarte ere pixka bat emaitza defenditzeko edo, eta 82. minutuan Dembele kendu du eta Kolomuani atera. Dembeleren Norgehiagoka gaurkoan oso diskretua izan da, ez du agertu behar izan inondik inora Usman Dembelek, eta ez da agertu ez du inongo mehatxurik eta sortu. Iruditzen zait gainera hor erditikan jokatzeak bere postua teorian Mbapperena edo Barkolarena da, ez? Baina gehixeago behar bada Mbapperena, eta noski Mbappe bere postutik Luis Enriquek ez du inondik inora kenduko, eta behar bada deseroso ere ikusi dugula esan daiteke. Gero Kolomuani atera da, eta honek ere gauza handitarako aukerarik ez du izan. Gero 83. minutuan Ola Sagasti atera da Martin Zubimendiren ordez. Zubimendi oso nekatuta dago, partida karga asko, eta gaurkoan ere berriz ere zela erdian berak eraman du orkestraren makila, baina noski batuta eraman izanak ez du partida hobea izatera ekarri, eta 83. minutuan Arraf kendu du, Carlos Soler sartzeko, Arrafi ere atxedena eman eta Solerri minutu batzuk emateko. Horixe partidan zehar Paris Saint-Germain oso nagusi, Reala da oso azkar jarri da atzetik, eta horrek oso ukituta utzi du, eta horrelako taldeen aurka zaila da, eta lehenengo gola 15. minutuan eta 3 eta huts doanean kanporak eta bare zailagoa, ez? Ni gaurkoan Realarekin bigarren golaren osteko, Paris Saint-Germainen bigarren golaren osteko jokoarekin geratuko naiz, batez ere Barrenetxeak asko eman diolako, Mikel Oyarzabal ere saiatu da, Take Kubok ere eman du, eta horrek argi printza bat edo piztu dezake, ez? Azkenerako 89. minutuan Mikel Merinok korner baten aldaratze baten ostean gola egin du, aurretikan ere aukeratxo batzuk izan ditu Realak, bat Ola Sagastirena Paris Saint-Germaineko jokalari baten gorputzean eman eta kornerera joan dena, beste bat Donnarumak Takeku hori atera diona, aukeratxo batzuk izan ditu, ez, bigarren gol horren ostean, baina orokorrean Realari hasierak ari zaizkio kostatzen, lehenengo zatian batez ere asko sufritzen du ikeragarri, eta hori begiratu beharra daukate, eta iruditzen zait gainera hori pixkanaka hobetzen joango direla orain beste fase bat hasten delako, ez? Eta orain hasten da beste fase oso garrantzitsu bat, 11 Norgehiagokako liga bat, eta helburua Europan sartzea ikusiko dugu, orain minutuen kudeak eta ez da inbeste
egin beharko, garrantzitsuena, oso garrantzitsua jokalari garrantzitsuenak fresko egotea eta ongi amaitzea, denboraldi amaieran horrelaxe egoteko eta orain astero norgehiagoka bat izateak lagunduko dio noski Realari. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu bitartean ongi izan agur.